Ba, aipatuko dut, nere lehen amplifikadorea erosi nuen ekoa. Uste Dean Markley bazala eta zeukan nola, soinu garbia eta zikina eta ba, oso gaztean itzen orduan 18 urte edo izango ziren. Ordu artean aiaren amplifikadorekin ibiltzen itzan. Eta orduan sentitu nuen benetan ja gitarrista itxura neukala ja nere ampli propioarekin. Eta hori izan da, igual oso gogoan dudan momentu bat. Gaur eurik.